tragikomedia bat da. Eta ikuskizuneko konpainiako taldekideak edo dira Gaztela Leongoak, eta konpainiaren izena da Sofia Croft. Esan didate, jakin bezazutela, zuzenean egindako ikuskizun bat dela, eta hau ez dela zinema bat, orduan gauza asko gertatuko direla, eta adi egon behar zeratela detaile guztiak hartzeko. Bi anai horiek? Ez, notarioa. Eta zergatik gustatu zaizuen notarioa? Oso ondo indatzen. Makilarekin, horla, prom. Eta txakurra? Txakurra. Eta musika? Zer uste dezute musika? Ez, grabatuta. Eta gutxien gustatu zaizuena, zer izan da? Ez que dena ez da hilketak. Krak, itezu denean. Bueno, gutxi gorera ondo zeon, Bi bakarrik egin dute, Eta argiak, eta nola sartzen ziren, eta panpinak nola mogutzen zituzten, bi anai horiek,